Diskoak ere ez ziren aurkitzen arrazak. Barreiatutako pieza guzti horiekin osatu dugun lana. Ondoratze baten osteko hola, ondartzan, batuko bagenitu bezala. Eta gauza guztien gainetik, mezu bat, nahiko luke izan. Garai batean familiakoei igortzen zitzaien zinta horiek bezalakoa. Mezu sonoro. Mezua nola ez, gotzoni berari. Baina baita ere, unerik zainetan euskal kulturari gutxizio belaunaldi osoari. Ausardiaz eta originaltasunez eutsi, gainera. Belaunaldiaren indarra, nabari da, horraren azken zatia. Thank you.
corazón.